Harritokitako Andre Mariaren 9. urrena. Gurutze santuaren seinaleagaitik, gure etsaietatik gorde gaitzazu gure jaun eta jangoikoa, aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Harritokietako Andre Maria, zugana gatoz, arratsalde honetan, zure bihotzean gure barreneko kezkak eta posak, zailtasunak eta ilusioak ustera. Ez gatoz eskatzera, ekartzera baizik. Zugandik ikasi bai dugu, ematean duela gizon emakumeak, ondasun iturri benetakoa. Ikusi zaitugu jainkoari zure bizitza osoa, zure baietza ematen. Ikusi zaitugu baita Jesusen bizitzan, zure amatasuna, zure izate osoa ematen. Gu ere, gero eta gehiago, emankorrak, eskuzabalak izaten zaila gaitezela. Gure egoismoa utzi eta ikas dezagula, besteen nekean kontuan izaten. Ez aitzagula bihurtu gure beharren konponbide erraz, besteen beharrekin arduratsu izateko eredu baizik. Ama ona, horixe da 9 urren honetako gure eskaria. Elizara etortzeko alegintzen garen bezala, zaila gaitezela besteen beharrak gure bizitzan kontuan izaten. Izan dezagula otoitzaldi hau benetan irakasbide. Eukaristia ospatzean, ikas dezagula zure semeagandik gure gorputzak ematen, gure bizia eskaintzen. Kontura gaitezela, aitaren aukeratu izateak besteen alde gure buruak eskaintzea dakarrela berekin. Jakin dezagula, puskatua eta zauritua izateak jarri zuela zure semea betiko paskoan. Ikas dezagula benetan elkar maitatzen, horixe baita Eukaristia egitea. Maita dezagula gizon emakume bakoitza, zuk, Maria, neurri gabe maite duzun bezala. Amen. Naigabezko gertakariak, lehenengoa, jaunaren otoitza Getsemaniko baratzan. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus.
Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Aintzaitari eta semeari eta Espiritu Santuari. Graziasko eta errukizkoa magorde eta zaindu gaitzaz orain eta gure eriotzeko orduan. Bigarren gertakaria, Jesus zigortua. Emaiguzu gaur egun honetako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegunez gero. Ez gaitzazu utziten talien erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik, amen. Santa Maria, jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure eriotzeko orduan, amen. Santa Maria, jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure eriotzeko orduan, amen. Santa Maria, jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure eriotzeko orduan, amen. Santa Maria, jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure eriotzeko orduan, amen. Santa Maria, jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure eriotzeko orduan, amen. Santa Maria, jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure eriotzeko orduan, amen. Santa Maria, jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure eriotzeko orduan, amen. Santa Maria, jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure eriotzeko orduan, amen. Santa Maria, jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure eriotzeko orduan, amen. Aintza, Santa Maria, jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure eriotzeko orduan, amen. Hasieran zen bezala orain eta beti gizaldi eta gizaldietan, amen. Amen. Hirugarren gertakaria, jaunaren arantzasko koroia.
Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Aintza aitari eta semeari eta Espiritu Santuari. Graziasko eta rukizko ama gorde eta zaindu gaitzazu orain eta gure eriotzeko orduan. Laugarren gertakaria, Jesusek gurutzea eramaten du. Emaiguzu gaur egun honetako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegunez gero. Ez gaitzazu utziten taldien erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik, amen. Santa Maria, jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure eriotzeko orduan, amen. Santa Maria, jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure eriotzeko orduan, amen. Santa Maria, jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure eriotzeko orduan, amen. Santa Maria, jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure eriotzeko orduan, amen. Santa Maria, jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure eriotzeko orduan, amen. Santa Maria, jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure eriotzeko orduan, amen. Santa Maria, jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure eriotzeko orduan, amen.
Santa Maria Jaungoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure heriotzeko orduan, amen. Santa Maria Jaungoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure heriotzeko orduan, amen. Aintza, Santa Maria Jaungoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde orain eta gure heriotzeko orduan, amen. Hasieran zen bezala orain eta beti gizaldi eta gizaldietan, amen. Amen. Bosgarren gertakaria. Jesusen gurutzeko heriotzea. Gure eita zeruetan zerana santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Aintza aitari eta semeari eta Espiritu Santuari. Graziazko eta errukizko ama gorde eta zaindu gaitzaz orain eta gure heriotzeko orduan. Erruki jauna. Kristo erruki. Erruki jauna. Andre Maria Santua. Jainkoaren ama santua. Virginen Virginia santua. Emakume graziaz betea. Virginia beti otoitzean zaudena, erospenaren lehen fruitua, Kristo eroslearen laguntzailea, Elisaren ama, apaizen ama, jainkoaren zagaratuen ama, familiaren ama, gizon emakume guztien ama, nahi gabeetako ama, errukiaren ama, grazia guztien etorbidea, gaxoen osasuna, pekatarien ieslekua, nahi gabetuen posa, kristauen laguntzailea, hilzorian daudenen babesa, hilen atzebena, gure erregina eta Andrea. Jaungoikoaren bildotza zukentzen dezu munduko pekatua. Jaungoikoaren bildotza zukentzen dezu munduko pekatua. Jaungoikoaren bildotza zukentzen dezu munduko pekatua. Otoitz egizu gure alde jaungoikoaren amadone horrek. Jainko jauna, zure semearen oinasetan,
bere amak gurutzearen ondoan parte hartzea nahi izan zenuen. Emaiozu Elizari ere, Mariarekin bat egitea Jesusen nekaldian, gero bat egitekoarekin piztueran. Jesukristo gure jaunaren bitartez, agur erregina, ama errukiorra, gure bizi gozo eta itxaropena agur. Zuri deiez gaude ebaren umer bestetuok, zuri aiezka antziz eta negarrez, negarrerri honetan. Ea bada, itzulitzazu gure bitarteko honorrek, itzuli gugana zure begi errukitzu hoiek, eta arbestonen ondoren erakutsi zaiguzu Jesus, zure zabeleko seme bedeinkatu hori. O Bios bera, o errukior, o Maria Virginia gozoa, otoitzegizu gure alde jangoikoaren amadone horrek, Jesukristo, gure jaunaren aginduak irabaz ditzagun. Amen.